Nik uste, benetan aldaketa sozial eta bereziki politikoa posible zela, sinetsi genuen lehenengoak gu izan ginela. Bildu izan zela. Beste batzuek esaten zuten ezinezkoa zela, UPNek eta PSNek urte luzez zabaldu zuten jendartean, instalatu zuten jendartean ideia hori, hemen beti berberek gobernatuko zutela, hemen gauzak ez zegoela aldatzerik, eta erregimena deitu dugun horrek gobernatuko zuela, Nafarroaren etorkizuna, eta iruditzen zait, lortu genuela, jendartearen sektore zabalekin batera, ezina, ekin ez egina, ideia hori edo lelo hori errealitate bilakatzea. Jendartean, benetan pixkanaka hasi ginen sinisten posible zela urtetako erregimen horrekin nolabaita amaitzea, hori gainditzea eta bestelako gehiengo sozial eta politiko batzuk artikulatzea. Eta, nik uste aldaketaren potentzialidade handiena hori zela, sinestaraztea, beti ezinezkoa zela esaten ziguten hori, posible zela egitea. Eta sinisten dugunean zerbait, lantzen dugunean zerbait, borrokatzen dugunean zerbait, eta borrokaren bidez demostratu genuen posible zela. Nik uste momentu horretan bazegoela izugarrizko nekea jendartearen sektore zabaletan, krisi ekonomikoaren lehen zantzuak ikusten ari ziren, eta bai UPN eta PSNren arteko entente horrek gobernatzeko urte luzez erakutsitako eredua antidemokratikoa zen, eskubide urratzailea zen, elite batzuei begirakoa zen, privilegioak lehenesten zituena jendartearen gehiengoaren eskubideen gainetik, eta zer esango dugu, euskaldun bezala eta herritar langile moduan egiten zituzten politikek ez ziguten guri begiratzen, baizik eta bestelako sektore batzuei. Eta herri kutsua eta euskal kutsua zeukan edozeren aurrean bizkar ematea zarago hori zanpatzeko eta ukatzeko gobernuak ziren, bai Iruñan, bai hainbat udaletan eta baita Nafar gobernuan ere. Eta Bildu momentu horretan jaiotzea ezinbesteko elementua izan zen, jendartean zabaltzen ari zen neke horri erantzun bat emateko eta bestelako gobernu alternatibak eta bestelako gehiengo sozial eta politiko batzuk artikulatzeko. Ez dakit, deskribatzeko gai izango nintzateken, benetan bai nik eta bai jende askok sentitu genuen emozioa, ezta? Aro aldaketa baten aurrean geundela benetan ikustea, hori gauzatzeko modua izango genuela eta ezinezkoa zirudiena posible bilakatu zela gau elektoral hartan eta aurrera begira jende askoren espektatibak nola bete, ezta? Ardura handiz ere bai, baina kriston emozioz eta kriston determinazioz gauzak aldatzeko. Eta Nafarroko gobernuan berdin, kontuan hartu, hemen, bai Iruñeko udalean eta bai Nafarroko gobernuan, bi abertzale, bi euskaldun, egotea hori ineditoa dela Nafarroko politikagintzaren historian. Eta askorentzat, beti minoria izan garenontzat edo minoria garela sinestarazi nahi izan digutenean, momentu hori benetan historikoa izan zen, eta espektatiba eta etorkizunera begirako benetan ate horiek irekitzea ezinbestekoak ziren, eta gezurra zirudien arren lortu genuen. Beharrezkoa zelako bestelako gobernantza eredu bat, beharrezkoa zelako termino demokratikoetan eta ezberdinen arteko akordioen bidez, aurretik eta markada luzez UPNek eta PSNek egindako politikei buelta ematea. Kontuan hartu, hemen ustelkeria zantzuak egon direla hainbat eta hainbat jardun politiketan, diru publiko asko bota dela proiektu faraonikoetan,
herritar euskaldun gisa zanpatuak izan garela, herri gisa antolatua zegoen edozeren kontra jo dutela, eta benetan gehien behar izan dituzten, baliabide gehien behar izan duten jendartearen sektoreak alde batera utziak izan direla. Eta momentu horretan, eta bereziki krisi ekonomikoaren ondorioak mahai gainean zeudenean, jende asko benetan gaizki pasatzen ari zenean, ezinbestekoa zen, herritarrengan pentsatuak, herritarrak erdigunean kokatzen zituen, eta herritarren eskubideak zabalduko zituen gobernua egotea, bai Nafarroan eta bai hainbat eta hainbat udaletan. Momentu horretan ere, 2015ean Nafarroko udal askotan eman zen aldaketa, eta horrek herritarren bizitzan eragin izugarria izan zuen, eta guk bagenekien hori 2015ean izango zuela, eta denborak demostratu du izan duela. Lehenengo konbentzimendua izan zela, denok bageneukala ardura, herritarrek eman ziguten agindu hori betetzeko, bageneukala izugarrizko erantzukizuna eta izugarrizko erronka aurreko hamarkadetan egindako politikak iraultzeko, eta bestelako eredu bat posible zela irudikatzeko eta herritarrei hori erakusteko. Hainbat eta hainbat lege onartu genituen, herritarren eskubideak zabaltzeko, berdin dio, berdintasun arloan, emakume eta gizonen arteko berdintasuna sustatzeko legea, LGTB legea, oinarrizko errenta eta sektore zaurgarriak babesteko hainbat eta hainbat lege onartu eta beste batzuk hobetu genituen. Eta bereziki uste dut bizikidetza demokratikoan eman zela urrats bat, ezta? Eskuina eta PSN-ren laguntza ere izan du, urte luzez, bi Nafarroa irudikatu nahi izateko, Nafar onena eta Nafar gaiztoena edo minoria edo periferia izan gaitezken Nafarroarena. Eta nik uste zerbaitetan aurrera egin baldin bazen, zuzen hori izan zela. Eskubideak mahai gainean jartzen, eskubideak lehenesten, eta bai hizkuntza politikan ere zailtasunak zailtasun, eta epelkeriak epelkeria, baina bide importante batzuk egiten, eta bereziki sektore publikoan ere lehentasuna jartzen, kontuan hartu PNren gobernantza ereduak ekarri zigula murrizketak, ekarri zigula privatizazio sorta izugarria, agian gehien gogoratzen dena ospitaletako sukaldeen privatizazioa izan zen, eta nik uste aldaketaren gobernuak zerbait lehenetsi baldin bazuen, hain zuzen, sektore publikoa izan zela. Medikuntza Nafarroko Unibertsitate Publikoan ezartzea, segurazki askorentzat adibide soil bat izango da. Baina nire ustez adibide paradigmatikoa da, esateko hemen elitez edo privilegiatuak diren sektorez gain, herritar guztiek dituzte eskubide berberak. Eta indartu behar duguna sektore publikoa da pertsonen aukera berdintasuna bermatu ahal izateko. Eta adibide soil izatetik, iruditzen zait, hori dela aldaketak abiarazi nahi izan zuen bidea, eta diodan bezala, sektore askoren eta botere faktiko askoren trabak eta oztopoak hor egon da. Eskuinak Nafarroan ezin izan zuen irentzi. 2015ean gertatu zen aldaketa, ez udal mailan eta ez Nafar gobernuan ere. Gurekiko ere, izugarrizko lehia irudikatu zuten, bazken batean beraiek bazekiten eta eskuinak bazekien 2015ean, bazekien 2019ean, eta badaki gaur egun EH Bildu dela edozein alternatiba eraikitzeko pieza klabea. Eta eskuinari alternatibak osatzeko garaian gaude, eskuinari eta beren politikei aurre egiteko garaian gaude, eta EH Bilduren kontra oso bortizki jo zuten momentu horretan, eta jarraitzen dute bide horretan ere badakitelako. Badakitelako gu garela, azken batean, beraien ereduarekin talka gehien egiten duen proiektu politikoa, eta gu garela
azkenean benetako alternatibara aldatzailea Nafarroan eta Nafar herritar gero eta sektore zabalagoetan. Eta beraz, egun ere gurekiko hartzen duten jarrerak horri erantzuten dio, baina gaitasun falta, ezintasuna eta kasu askotan urduritasuna adierazten du, azken batean, UPNek 7 urte daramalako gobernutik kanpo, eta gu horretaz oso harro gaude. Guk hasieratik garbi geneukan, helburu nagusiak izan behar zuela eskuinak gobernura ez bueltatzea, garbi geneukan eskuinaren eta alderdi sozialistaren urte luzez izandako entente hori apurtzeko eta arrakala hori esartzeko aukera bageneukala, eta gutxiengoan egongo zen gobernu baten aurrean, izugarrizko prozesua jarri genuen abian Nafarroako oinarri sozialaren artean. Eta azkenean erabaki vinkulante bat hartu genuen, 2000 lagunek parte hartu zuten erabaki horretan. Guk garbi geneukan, kanpotik kritikoak izango ginela, hortik aldentzen zen, edo aldaketaren bide horretatik aldentzen zen politikarekin, baina aldi berean garbi geneukan alternatiba bat eraikiko bada, eta Navarra Suma momentu honetan, Navarra Suma den horren alternatibarekin nahi baldin bada, ezkerretik edo ikuspegi aurrerakoi batetik, EH Bildu ezinbesteko indarra dela. Beraz, gobernuari oso garbi izan genion. Eratu gobernua, hasi gobernatzen, baina hemen oposizioan bi bide dituzue. Edo eskuina, edo Euskal Herria Bildu. Edo eskuina, edo ezkerra. Eta beraz, gobernu honek politika aurrerakoia, edo ezkerretik gobernatu nahi baldin badu, herritarrentzako gobernatu nahi baldin badu, Euskal Herria Bildu da gakoa. Guk badaukagu prestutasuna, herritarren eskubideak bermatzeko diren politika guzti horietan bat egiteko, edo babesteko gobernuaren proposamenak, baina parez pare izango gaituzte, eskuinarekin lerrokatuak diren politikak egin nahi baldin badituzte. Euskal Herria Bildu beti izan dela eta momentu honetan demostratzen ari garela herritarren eskubideak bermatzeko hain zuzen bermea garela. Momentu honetan erronka izugarriak ditu Nafarroak. Pandemiari erantzutea, benetan eraldaketa sozialean aurrera egitea eta badauka beste erronka importante bat ere. Eta bada Nafarrok erabaki ahal izatea. Kontuan hartu behar dugu, Nafarroaren estatusa ez dugula Nafarrok bozkatu. Gero eta nabarmenagoa da, eta pandemiak zerbait utzi baldin badigu agerian, bada, Madrilen erabakiak hartzen diren bitartean, eta Nafarrok zer esanik ez daukagun bitartean erabaki propioak hartzeko, horretan galtzaile herritarrak ateratzen direla. Eta bada momentua, eta EH Bilduk bere eginkizun politikoan hori dauka lehentasun. Eta bada, eztabaida sozial eta politiko hori piztea. Nafarroak eta Nafarrok erabaki dezagun. Gure orainaz, gure etorkizunaz, eta guregan, eta gure eguneroko bizitzan eragina daukaten erabaki guztietan. Eta Euskal Herria Bilduk zerbait demostratu baldin badu da, daukan potentzialidade politiko horretan, bai Nafarroko egoera politikoa baldintzatzeko, bai herri askotan eskuinari alternatibak eta bestelako gobernuei alternatibak eratzeko daukan prestutasuna eta daukan gaitasuna akordioak lortzeko beste batzuekin. Udal askotan ikusten ari gara, batzuek txokoan nahi gaituzten bitartean gai izaten ari garela. Bestelako proiektu politiko ezberdinak dituztenekin ere, herritarrak erdigunean kokatzen ditugunean, interes alderdikoiak alde batera usteko, eta herritarren onuran izango diren akordioak erdiesteko. Eta uste dut horregatik urduritzen direla batzuk, eta Hego Euskal Herri oso hartzen baldin badugu, sektore batzuetatik datorren urduritasuna hori da. Euskal Herria Bildu nahi dutelako txokoetan eta ez politika egiten, eta ez politika herritarren zerbitzuan jartzen, eta ez
akordio politiko horiek lortzen benetan gauzak eraldatzeko bidea egingo dutenak.